zinemaliko laugarren egunean gaude, eta ja da, bueno, pelikula esende ikusteko aukera edukidet, baina esan behar da, gustoko edo gehien gustatu zaidan pelikula atariko bat, lehenengo egunean ikusteko aukera eduki nuen, Apuntes para una pelikula atarakos dokumentala da, Leon Siminianiren bigarren lana, bere lehenengo lana mapa izan zana, eta bigarren honetan, ba, bueno, abiskat ikusi dezakegu, zer gertatu zen Madrilen 2013 urtean, ba, bueno, ba, bertan egon zalako ba, lapurreta oso handi bat, banku bati, bueno, lapurreta saiakera bat, eta be, ba, bueno, ba, lapurreta horrek egin zuena, ba, atxilotu egin zuten, eta ikusi zuten nola egin daiteken Madrileko estolderietatikan, ba, hainbat banku etxetarako ba, bueno, ba, gertura sartzeko aukera dagoela, eta horren inguruko ba, dokumental oso berezio bat egiten du Siminianik, protagonistaren gana errespetu oso handiz gerturatuz, eta bueno, gehia san, aipatu zuen bertan ere, ba, bueno, ba, pena bat izan dala protagonista gerturatzeko aukerarik ez izana, azkenean ba, bueno, ba, bere irudia ez da ikusten pelikulan, eta bere burua ba, gorde nahi duelako gaur egun, eta gehia san, dokumental oso interesgarria da, batez ere baita prozesu kreatiboaren inguruan ere asko reflexionatzen du, zerratera, zerrez, eta gehia san, nire ustez lan oso interesgarria egin duela ba, bueno, ba, aktore, oza, zuzendari honek. Gero bigarrena baita Zinemar Espainiarrarekin errazen, oza, Zinemar Espainiarra da, El Reino da, Rodrigo Sorogoyenen azkeneko pelikula, Isabel Peñarekin beti egiten du lan gidoian, eta, bueno, ba, pelikula hau Espainiar korrupzioaren inguruko, ba, bueno, erreflexio eta erreflexio bat da, nik uste. Eta pelikula honek erakusten diguna da, ba, bueno, ba, partidu politiko bat, zer nolako trama korruptoa dena, askok, edo askori gogoratuko gaitu Espainiako Partidu Popularraren trama ikusten dugula pelikula honetan, baina ez da inoiz esaten ze partidu politikoa den. Eta, bueno, ba, kidetako bat, ba, azkenean bere, ba, ez dauka babesik, eta babes horrek, babes falta horrek, ba, bueno, ba, pelikulan zehar egiten dituen ekintzak ikusiko dira. Thriller aparta da, eta, bueno, nik uste pelikula usai ofizialean egonik agian aukerak edukiko dituela, ba, maskorren bat irabazteko, agian aktore lanen gatikan, edo gioiaren gatikan, bintzat, aukera handiak dituela, ba, bueno, esan daiteke. Eta gero, bueno, ze pelikula ikusi nahi duten, pentsatzen baldin badet, oraintxe bertan duela gutxi amaitu den Veneziako zinemaldian pentsatuz, Roma daukagu. Alfonso Cuaronen Roma pelikula, kriston, bueno, bintzat, arrakasta eduki zuen Venezian, eta jendeak askok gaur egun jasaten du, ba, bueno, ba, lan aparta dela eta obra maestra bat izan daitekela. Gainera Netflixen produkzioa izanik ez dakigu gero pantalla handietan ikusteko aukera nola izango den. Orduan, ba, bueno, zinemaldia behintzat oparitzen digun aukera hau aprobetxatu beharko dugu zinemaldian.